Izarregi Artze. Eskerrik asko zure etxean hartzeagatik. Netzat aspaldi egin nahi nuen elkarrizketa bat zen, eta azkenian lortu dut. Herrikoak izan da, Zenek esango luke, Zeinek esango luke, baina zuetzea hola oso elkarrizketa zalia eta printzipio osola lehenengo planuan ateratzeko eta leheno behintzat ez. Ez. Zea, pixka bigarrengo... Bai, ez zait hola gehiagik gustatzen. Hori da, horregatik. Eta bira ze garaitan gauden, sare sozialak eta historioitan daula eta... Horregatik baloratzen dut gehiago elkarrizketa zuen mene gotia. Bueno, esango dizut, txiki-txikitatik ezagutzen geha, hori ere hola da. Ondo, baina. Eta, bueno, beti musikarekin lotuta gogoratzen zaitut, eta nundi dator zaletasun hau, zer, nola gogoratzen zu? Ni pentsatzet gure etxean musika beti ikeragarri egon zan, gu txiki-txikitatikan, bakaro, pentsa, ni jaio nintzen Usurbilen, etxe beste kalian, eta hor bizi ginean, oizan gue amanda jaiotetxia. Eta gue amatazian hartzetarrak, ez? Eta orduan, Osaba Joxan, Jesus, danak hor bizi zian. Joxan ez, baina Jesus gukin bizi zan. Eta txalapartareia, eta orduan elkarrekin da beti bazkaltze gendun, dauta beste. Eta, bueno, beti zian kontzertuak, o Mikel Aboakin jotzezun Osabak, orduan, beti musika etxian zeon. Mikele amana etortzen pelukeria, eta ni pentsatzen, musika naturalki gure etxean eonin da. Goatzen ez Osaba Jesusek, gero beste etxea joan ginean 3 urte azkalanik, elkarrekin bazkaltze gendula, eta Osaba beti maien, eta zela, hola, magien, eunei geldi, mekauen, eunei geldi, eta beti izan, eta bateria jotzezun baita ere, eta orduan, nik pentsatzen hortik etorriko zaitela. Bai, ja oso garbinakan, hori izango zela nire musika. Bai, txikitatik. Bai. Eta gainera, hasi zinean baita ere, musika sortzen ere, ez da? Bai. Horra, sortu zenuen Aiotz taldea, zenbat urte zenituen? Hor, ez da, eta malagola. Malagun bat? Bai. Nik batzen ez aurreneko gitarra espainola etxean sartu zala, gue anaia gaztenak komunio intzunean. Komunio zenbat egin ditzen? Behatzi. Bai da, nik orduan 13 urte ukiko nituen. Eta, ez gendak egunez gitarra nola afinatzen zen, ez errez, baina ja musik entzute gendun. Eta orduan nien azken ACDC posterrak, eta ez da, izar eta hola, eta ikusten beti zazkatela akordia jarrita adarrak bezala. Eta mekauen, ni lortu behar dit, posturoi jarrita, gitarrak ondo sonatzen, behintzat, bisoka jota. Eta hola hasi ginen. Osaka, autodidakta izan zinen alde horretan? Hasiera batian, bai, eta gero ja gitarrako klasetan hasi ginen, hasi nintzen edo Donostin, eta hola xe. Eta zer entzuten zenuen, esan dezu ACDC? Bueno, etxian Beatles asko entzute gendun, gero euskal kantautoriak, gue aitak Nazionale de Frantzesa zakan, atxonak guk iparraldekoa gendun, eta orduan aitak soldauskak eta dana fraintzin nintzitun, eta fraintziko Jacques Brel da diskuek pila bat zauden gure etxian, atxan aldetikan, eta hoxe, gero zeion itoitz, hasi nintzen, eta gero ja lagun koiskorraguakin eta hola, hasi zezkien ACDC o Ramones o horiek entzuten. Rock radical basko esaten zana hori ere bai, ez da? Bai. Hori ere bastante eskorbuto. Eskorbuto, a tope. A tope. Eta Aiotz taldea sortu zenuten, hasi zinen, lehenengo aldia, musika sortzen ere bai. Bai. Pixka bat nola ikusi zenun transizio hori? Hasten zea gitarraia jotzen, klaseak hartzen eta musika sortzen ere? Bai, horre herrin beste lagun bat banakan, Joseba, eta hu artista zan. Arek doa jazakan, arek kriston belarri jazakan, eta arek bajua jotzezun, nion 3 urte gaztegua zan, eta jotzezun bajua oso ondo. Eta arekin holaxe hasi ginen poliki, eta gero beste 3 juntatu ginen, bere kintako bat, Lope, Iñaki Udabe bateria, oso ondo jotzezula baitere bateria, eta holaxe hasi ginen. Eta tontamentian, bueno, hoxe. Eta zer izan zen holtzaren gainean, edo naizta herrin hasi aurrena, edo ingurun hasia? Zer ematen zizun, zer... Ja, kauen la letxe. Ez da katalako holtzan zea hoi... Ez naiz izan holtza gizona. Ez naiz, hola, plaza gizona ez naiz. Eta orduan ez dakatola holtzakiko... Gehiago gustatzen iguala, kantuak itia,
oik grabatzia, bai, holtza baino Bai, gehiago. bigarrengo. Bai, igual, bai. Zean, Bai, igual, bai. ez da ez lehenengo mailan, baizik eta bigarrengo Bai, ze mailan. pixka lotxatila ba naiz, Bai. zentzu hortan. Eta, Gauza batzutako. Bai, eta zu hasi zinen kantaketa sortzen, eta azken finean zuri musikak zer emate dizu? Zer da zutzako musika? Ba, bira, hor ja gertatu zitzen gaztetan, bueno, pues, laun artia, eta elkarrekin egotia, eta... Baina goatzen naiz, zeon hemen herrin talde bat, txamuto, eta ba, zian nire idoluak zian. Eta zian baino lau bost urte zarragoak, ensaiatzen zuten igande arratsaldetan. Eta hor musika eskolan ensaiatzen zuen. Eta nioten nintzen behien entzuten, eta otinbria jotzen egin aber uste ziaten gore jotzen. Eta ez den uzten. Eta oten nintzen atxalde guztia han ensaioa entzuten, eta disfrutatu iten nun. Eta ez ziaten uzten, ba, goien zigarru erretzen haute zialako, eta nik txibatu ingo nulako, eta gaztetako, orduan nien azkan 14 urte. Eta atxalde guztik han pasatzen ditun, eta beti itezian. Eta gero, handikan, ja, 26 urten azkenean, sen taldia oibili gendu nien daula, niko indikan soldatik ez nuen kobratzen. Nineon elkarren orduan laguntzaile gisa, eta orduak pasatzen ditun, ensaiatzeko tokin, senekin ensaiatzen genuen tokin, eta igual egoten izan egunean 8 ordu kantua egiten. Eta handikan atatzen izan da, zan sentsazioa, hola, aseta bezala, ze beste batzutan ez, lanien ez zaude nian, da ikustezunien mundu guztia lanien da bilela eta ez dakiz ez, ostia, ni kontrakorrienten atxabilek, nire lagun guzti ja lanien nahi dituk, kotxi ezakek, ez dakiz zer, bueno... Eta ni zer. Eta ni, 26 urteekin, eta indikan ez zerrin gabe. Eta baina asetu iten ninen, ez dakit. Bai. Eta nigo batzen naiz, adibidez, 8. maila hartan, ez da ja erabaki behar genula, ba, junbertzan edo institutora, edo ja ikasketetan, zuk esate zenula, ni soinu teknikaria izan nahi dut. Edo soinuekin, edo musikarekin lan egin nahi dutela. Baina orduan ez zeon ikasketa ikan. Ez zeon. Juntzinean institutura, baina gero bestiak karrerak pentsatzen ari ginean bezala. Zutzako ez zeon? Ez zeon, eta Osaba Joxanen bitartez, eta Beñat Asiarikin, eta ibili ginen hor Baionako eskolak eta behiratzen, baina gero ziren igual irrati mundura, oaindikan garaia itan. Eta ez zeon, Madriden dare hola, ez zeon hola gauza serioikan, eta lortu nun Osaban bitartez, kou eta hau bukatu nitunean, elkarren hastie, laguntzaile gisa, eta nitun urte mordo bat. Zan dezu, 26 urte bentsat? Pentsa, emeretizitikan, 26 urte arte, hane ondo nintzen. Laguntzaile bezala? Laguntzaile, eta goia bukeraldea ja disko txon bat iten hola, eta ja orduka zerbait kobratzen, eta hola. Eta ze hasi zinen ikustenan? Han ere asebetetzen, esan dezu, ez da? 8 ordu pasa, eta... Hor ikasi nun pila bat. Gauza honak eta gauza ezain honak. Laguntzaile izatiak, klaro, beti zaude hasieran, oso garbi dakazu, zein dan zuetok ikasi eta eozer gauzetako neon. Baina, hostia, igualango teknikariak eta ere, zakaten, ez dakit, gauza berezi, ez dakit. Baina, iguali nahi tokatzetzen Bilboko batekin egotia teknikua, eta tekniko hona zan, tipo hona zan. Eta, baina zan, olakoa zan, eta itezien musikon aurrien, 500 peste amaten zizkian, eta hay que limpiar el coche. Eta zan el coche de la empresa. Eta markajeako itezien hoi. Eta nik, kabron, kotxi hartu, trompo pare bat iten izkionan, malo letxian juten nintzen, ekarri, eta lagun guzti, porkula hartzea bialtzak, kauen soz, eta goetxianek komentatzen hon da amak, ikasten nahi altzaritz, eta, aguanta. Gauza txarrak bazter guztietan daude. Orduan ikastezu, nolako ez da izan behar. Eta etxeko babesare izan zenun, esan nahi dut, karrera bat, edo behintzat era horretara ikastea, ez da? Bai, suerta ondila, ikustia bere semia, mundu guztia karrera bat hartzea di joanian, bere semia zentzu hortan inuko karrerik ez, inkluso ofizio arraro bat, izan datxeke, batzuk FPA jundia eta mekaniko, ez daki zer, gure garaitan hoi bat zeon, o elektricista, eta tekniko de sonido, eta ez dioki estudiatzeko ez errez, eta beste, eta babes osu izan du, ez duen izan inungo momentutan seguru alao, beste zoze probazak, ez babes osu izan du. Eta horrek asko bali jo.
Bai, pues, lasai zaude. Zatezu, bueno, babesa bintza bat zakat, eta, bueno. Eta elkarretik gero garatera intzen un salto. Hoi Eta da. hor ja profesionalki hasten zea, esan nahi dut, Bai, lan bai, jardun osoarekin. Hor ja autonomo. Autonomo. Bueno, bai, Hortxe ja autonomo. Bueno, ginen sozio batzuk, baina autonomo gisa. Bai, kaki etorri zen elkarrea pare bat disko itea, etzakitena, eta latzenena. Eta, bueno, ondo zeatu ginen, eta, holaxe komentatu zen, estudio bat, bek orduan azkaraten lan itezun. Kaki arkarazo, noski. Hoi da, kaki arkarazo. izaten duen. Hoi da. Eta azkaraten lan itezun da, azkarate handao. Eta urte mordo batien ibilizan area juten, eta ja, pues, hoxe, bere histori bat montatu nahi zula, eta gustatuko litziaken behakin jutia, eta hola, eta bai, holaxe junginen. Eta gehiu ikasi zenun, hartu zenun ja, beste esperientzia bat. Haitze ginen ja bi turno, eta bi teknikari ginen, eta behatani, eta behat talde batzukin, eta zuk beste ni batzukin. beste batzukin. Baina, claro, momentu bat iristen da, hori ez dela nahikoa ja zutzako, ezta? Edo ja salto bat egin nahi dezula, edo zure bide hartu nahi dezula, edo nola iristen zea honea, Aritzarregi estudiora. Bueno, pues, bizitzak jartze izu, ja, bueno, pues, hanginean jende asko, eta bakoitzak igual ikustezun asuntuera batea, ez dakiz zer, esan, bueno, nire bidiai helduko ziot, eta batxai errebak komentatu zian, hemen terrenotxo bat badak borda batekin daula, eta baimenak eta lortze baldin manitun, iteko lasai. Hortan esuerte dukin nun. Eta motxun itxun lurra zairuak eta denak, eta lortu nun. Lortu zenun da hemen zaude, ezta? Bai. Eta zure lana, zehazki zein da zure eguneroko lana hemen adibidez? Ze lan egiten du soinu teknikari batek? Bueno, pues, taldiekin naunian, instrumentuak ekartzetxue, bilarazten naiz adibidez dupla taldiekin, talde bat. Eta etorriko dira, hauek bikotia dialako, bi persona dialako, baina bateria ekarriko dute, eta normalian hastez geha, bateria grabatzen. Gero izango litzake bajuak edo basia deitzen zaion oinarriak. Gero ja gitarrak, eta gero ja hotsak edo sintiak edo... Hoi da, grabaketa egunetan. Gero, nasketetan, gero beste prozesu bat da nasketak dana, ez? Bella dana grabatu danean. Musika instrumentuak eta hotsak. Dana sartuta daunean, dana grabatuta daunean, ja gero ni kontrolien egoten naiz, eta hoi da nastia, nasketa egitea. Asuntua da, gaur egun ja internetan abiadurakin eta velozidadiakin daula, igual, Madrideko talde bat. Grabatzeute Madriden, pista guztik nahi bialtze eskiate, eta nik nastu itet. Orduan, grabatze dute beste nun batxe, eta nahi bialtze eskiate. Eta orduan, igual ez dute honaino etorri biharrikan, gastuak, hoteleko gastuak, dietak ahorratze txuzte, eta nik nasketa egite eskilet. Eta gero, nasketa egin bezain pronto, MP3 bat bialtze jet, ari, ez dakiz zer, ilozak, hau pixka, eta hau, ez dakiz zer. Edo, egun bat etorriko dira bukaeran, eta ingo dugu errepaso orokorra, eta hoxe izatea. Eta nahastu esaten dezunien, gero da, zea guzti, pista guztik, edo esan nahi dut, instrumentuak eta hotxak gehitzea, baino soinu teknikariak bere tokea ematen dio, ez da? Hori da, edo? Bai, gutxi gehiago, hor azkenian persona bakoitzak dakau, ez? Gure selua edo zuek dakazuen bezala, ozuk dakazuen bezala, bakoitzak dakau gure lan egiteko era, selua. Eta, bueno, taldieke hoi bilatze dute. Iregan etorri gatzuk, ez dakit zeatikan. Ez dakizu zeatikan etortzen dian? Zein dan zure selua? Ez dakit. Saiatzia lan ondo iten, eta guztua atetik sartzeana, guztua atea da dila. Ni hortan saiatzen naiz. Eta geho, ez dakate egoikan en plan de... izan behar du nik esateten bezala, nik itieten bezala. Saiatzen naiz, nire selua badakat, gero gelake erabatea sonatzen du, orduan, selua azkenian da, zure soinu eukitzi, ez dakit. Eta, claro, hori da, esan dezu, etortzen dira, ez dakit nondikan zure gana, ez da, zer da garrantzitsuena zuretzat soinua grabatzerakoan? Hau da, zerbait
beti egiten dezu edo... Ne gustatzen zait taldiak behen hortasun eukitzia. Eta hoixen, eta behaiek izatia. Piskate gaztiak gaur egun dana eskura dake, eta ikustetxut pixkat kanpoa behira. Ados. Piskate kanpoa behira, eta orduan, orokortzen nahi naiz, entzuteten nian, zatet kauen soz. Falta zaiak, dios, garra o... Bai, ari mori edo... Bai, eta hoxe pixkate faltan botatzen. Behar bada igual baita ere, zu hasi zineanetik oainea ere, aldatuko zan prozesua dana, esan dezu, ez bakarrik internetek erresetu dalako, baizik eta dana aldatu indalako, ez da orain dana saltzea edo... Hoxen, eta guk, esan dizuten bezala, afinatzeko, o entzuten duen talde bat, Helmet, adibidez entzuten duen, eta afinatzen zuten ez da egin nola. Eta karo, guk afinatzen duen bezala, ezin genuen behien kantu bat, jo, ze grabego afinatzen zuten. Eta guk oidanak ikasitugu altontun. Altontun eta denbora askon, poderilloz, gaur egun sartzen du tutorial. A ver, este tío, ¿qué hace? Eta dakazu dana. Baina gero, claro, guk beti fijatzea en el mejor del mundo. Claro, baina el mejor del mundo, claro, dala ona. Osea, da bat. Eta guk izan nahi deu, ua. Baina ua da bea. Eta gu saiatu behar dugu gu izaten. Sortzeko garaia oiden. Nortasuna mantentzea eta pixkat ez bakarrik azalai hainbeste behiratu mamilei. Bai. Igual, ez da? Claro. Eta zure, zuk esan dezu, ezta? Bakoitzai bere estiluan mantendu ezan, zu denetatik grabatzen dezu, esan nahi de talde oso desberdinak. Izan daiteke rock gogorra, baina izan daiteke popa, edo izan daiteke beste zerbait, ezta? Eta hor ere, hola, lan eitiare, ze zuri gustatzia daga, edo ez? Dutik gabe. Hau ere esan behar da, zu soinu teknikari esan, baina ez ez dutara gustoko. Mira, justu hau eukinun elkarrizketa hau, konversazio hau, aurreko larumatian, atxun nintzen, nasketak egiten Madrideko talde bat, tremenda jauria. Eta egiteute reggaeton. Reggaeton feminista, reggaeton. Eta nintzen, me cago en Dios, reggaeton. Osea, nik asmatuko aldeta hoiten, ze ez deten zuten, nik reggaeton ikan. Eta esatezu, azkenian dia instrumentuak izketan. Eta esatezu, klaro, orduan jarri behar deten zuten, entzuteitut, ez dakiz zer, haber nundikan jotzeuen, behaiei, zen imatio zuen garrantzia, ordu elkarrizketa eukitzetut behaiekin, eta pues esatezu, que suene fuerte. Orduan saiatzen nahi... Baina orduan entzun imerdezu, dana, hau da, zuri sartzen zaizkizun, hori da, aurre lan bat ere badago, ez da? Bai, hombre. Egon berdezuna, entzuten, ze soinu... Eta elkarrizketak eukitzen behaiekin. Eta esaten, bai, bialdu izkiazue gustoko taldiak, bai, hortako... Lan handia inberdulak, gero hemen grabatu, eta gero nasteko. Bai. Dala hain erresa, ez da? Ez da erresa ez. Aber, esaiazu gogoratu edo zutzako beti geldituko dan grabazioa, disko bat edo talde bat edo grabatu ezuna? Kuraian aurreneko diskoa. Kuraian lehenengoa. Hori nasketekin itun. Eta hori Joseba Ponzek, gitarristak, pasazien maketa. Eta ja maketa esan, hijo puta, kriston kanta zaude. Hau diskazo baek. Eta guatzen naiz, diskoa nasten da denbora uzin burua moitzen. Bai, izan zen un diskazo. Bai. Eta arro zaude baitaren nola gelditu zen? Bai, ze grabatu zuten 16 pista batian txapekin, eta zala, pues garai bat intenzian bezala, 4 pistas batekin, ez da egize, gero txapek 16 pistako bat zituen, eta hor grabatu zuten, ez zala munduko kalidade honena, baina hoi da, harima zehonan. Eta noiz bai gertatu zaizu, ez zaiela gustatu, zuk egin dezun lana? Baina ez gustatu, atzera bota izuena. Asko pentsatu behar dezu orduan. Bai, behin bai, Iruñako heavy talde batek. Baina azken ez dakizu, ez nuna asmatuko, argi dago. Gustuak dialako, ez da? Bai, edo ez, klaro, konparatzea izue alemaniko super mega taldiekin daula, eta esate, jo.
garaia itan. Bai. Guain gaur egun, pues, teknikare asko zehatu da, eta, bueno, birgeri gehiago daude garaia itan, baino ez jakintasunare asko zaundiagoa gendakaun. Eta, bueno, bai. Osa, gertatu izan deskizu, baita ere. Bai. Eta horietatik ikasi danetatik edo, ez? Bai, esatezu, ke putada, baina esatezu, pues, ala. Aurrea. Bai, ez tezu ondo pasatzen, baina bai. Bai, zu oso perfekzionista zea. Bai, pixka bai. Eta exigentea, bestintzako eta zutzako. Bai. Odun, horrek. Bai, nik, tremenda jauria, pues, gauian ja esnatu dugu naiz. Eta iko naiz pentsatzen urrungo egunean, nasketa asmatukoten, ez dakiz zer, ja juten naiz visualizatzen. Bai. Sufritzen dezu disko bat grabatzen nahi zenekin talda batekin? Disfrutatu itet, baino dazkat momentuak esate da, babuak, hauen dioz, ateakoek. Ja. Ez da eski base, lointzak, egon nahi lasai. Eta, esnatzen naiz, eta lasai naho, baino, hortxe naho, bombua garbi euki berdit, ez dakiz zer, mendik eman berdit, horrekin naho. Eta esan dezu, leheno aipatu ezu, ez da, urte hauetan guztien, asko aldatu dela teknika batez ere, ez da, teknologia. Zuretzako ze aldatu da, honeako, izan daitekela teknologia edo, oin birgeria gehiago indatezkela, baina txarreako pasadeana. Igual ja aipatu dezu leheno zerbait, baina... Bueno, leheno garai batian zan, ondo jotzezun taldiak, diskuen ondo sonatzezun. Eta geski jotzezuenak, diskuak ez zuten ondo sonatzen. Eta gaur egun, diskoetan inditzazkezu pakirrinek ondo abesten du, diskotan. Baina gero, esatezu, ja hoxe ikusita, pentsatzen trampe indatezken. Eta leheno etzion hoi, leheno eskorbutok ez zuten ondo jotzen, eta ez zuten ondo sonatzen. Baina beste zerbezakaten, eta zikatriz o ripek ondo jotzen zuten, o sespistosek ondo jotzen zuten, eta ondo sonatzen zuten. Hoi faltan botatzezu. Esan nahi dut betikoa, ez da, autentikotasun hori. Bai, baina, karo, autentikotasun hori, baina gero erramientak dazkazu eta zure ere jutezea, erdezu, hemen dakazu marra, eta bomboak konbertu marran gainean, eta hemen jodu, esatezu, marra ekarrikot. Bakizulako oiten dala, eta guri komenizeu altabozak golpia batea jotzia. Orduan, lau golpe baldin badaude, bombuana hemen, bajuana hemen, eta gitarrana hemen, hor ja 3 golpe dijoaz. Eta guri komenizeu golpia bat izatia. Eta musikan munduan, orokorrean, zu diskak produzitzen dituzu, egiten dituzu, eta gero hiek, leheno CD-ak, ez da? CD-ak, diskak, viniloa, CD-ak, kasetak, pila bat aldatu hori bai, ez da? Zer norako hausnarketa egiten duzu gaur egun musikaren merkatua, mundua? Zer iruditzen zaizu? Nire iruditzen musika ez dela desagertuko. Formato galdatu dira, negozioa aldatu inda, baina gehiago disketxeta behira. Osea, estudioetako ere aldatu da, baina asko ze diru gutxi jokin, disko eharrak ituzte etxetan. Talentuan arabera. Hoi, nik uste disketxekoak eta gehiago ideala... Sufritzen. Bai. Zentzu hortan aldatu dela gehiago negozioa. Grabatzea. Guk saiatu behar deuna da, adinien aurreaguaz, eta musika gaztiak berritzeute. Berrik gaztiak daude irratin sonatzen. Lau dinosaurio, baina gainontze guzti gaztia dira, orduan guk erneon berdeu. Eta hoxe da... Eta gero, baina aldatuz salto egiten dut, eta berriro musikari bezala, esan dut, hasi zinen, 14 urtekin, gero aipatu duzu zen ere, eukizula nahiko kultuzko talde bat, esango nuke, zuk esango zu, baina, bai, gero kolaborazioak ez da, baina azkenekoa ere, M ere proiektua, Nora Izagirre zure bikotearekin ere, hau da, musika sortzea ere, hau da, zure ibilbidean, ez da, hau da bat produzitzea, beste bat sortzea ere, bai, naiz eta frontman bezala etxean ikusten edo etxean holtzan, beti deitzen dizu baita ere musika sortzeak, ez da? Bai, denbora libri eukiezkeo ez dakiz zer, gustatzen zaite, gitarra hartu, hasi tontamentien iguale base batetik, bateri ritmo bate inez ez dakiz zer, eta horri forma ematen jutia gustatzen zait. Gertatzena da, sormenak denbora behar du. Eta denbora gehiagire ez dakau.
Eta hoxe da, zazpia besti iteko ondo ginen, ja, 2 urte, pentsa. Eta ez da bigarrengo disko bat, eta hasiai. Eta zen nolak, baina, luzi izan da prozesua, baina era berean politia ere izan behar izan du, ez da? Bai, oso politia, beste mundu batien sartu ginean, hor Rubenekin Sintiak eta... Ruben Caballerokin. Ruben Caballerokin, beste mundu bat iriki zitzaion eta asko kontrolatzeu, da sonidua eta produkzioan beste friki bat da. Eta bai, asko ikasi nun egitea zen. Eta bai, bilon artean eman gendun nola batxe eta hoxin gendun. Zein gustatuko litzaizuke grabatzea? Adibidez, zein ametxetako talde bat, egongo balitz, honea etortzeko eta hemen grabatzeko. Zein grabatuko zenuke? Ba, bira, pentsa, nik error radikala eta umia ginean, ba, gu drogazta ikuste genitxun, da ez dakiz zer, ba, o lokillo, utzako drogaztan, ez? Nik pentsatzen un kriston tipua, zala betximakin, da, no, tregua, hola, atatzen bideoan, da, boa, zein da tipu hau. Eta, ba, tokatu zaite grabatzia. Eta izautzia, eta, ba, behaiei komentatzen jete, ez? Ebaristo, eta harreman txukun batin, eta hartzen jut bizitzan oparik bezala. Ba, karo, nik gintzuten dituen 13 urte gendazkaun. Zenek esango dit nahi, guain 57 dazkau, eta egongo nitzala hauekin. Eta, ba, orduan, zenekin, amestu itezu, ez da egitzer, ba, eta, ba, dios, deitu itizu drogasek, eta, ba, hoxen. Baina ez da deukiola, junbertete ez dakizenen bila, ez da izan da, saiatu lana honeiten, lana da, elboka, aber aliatzean ez dakinoa, eta gero, aber etortzeien. Baina ez nahiz izan, ba, honen bila junbertito haudek, eta lortu inberdit, eta ez... Bete itxuzu, zeinek esan, zuk esan duzun bezala, zure idoloak zianak grabatzea, bai, ez da gutxi hori. Idoloak, bai, era gertuko zea batian, bai. Jo, Kuraia disko haua, nekin nitiare, zeni oso dutzali izan du nintzen, Pontzen fan absolutuan ez, Josebana, eta disko goitia, baitara izan zen suerte bat. Bueno, Aritz, denbora azkar pasatzen da hemen, ondo gaudenian, eta hemen ja mozutzeko esaten diate, beraz, bueno, plazer bat izan da, eskerrik asko. Berdin. Eta segi lan onoiek egiten. Saiatzen. Eskerrik asko. Zuei. Gaurkotasuneko gaiak poltsikoan. Aldizkaria ostiralero doan eskuko telefonoan eta tabletan. Deskargatu aplikazioa. Egin txap. Irakurri, ukitu, ikusi, entzun.